aspertuta nago. Gozateu Usurbilen beti zerbait da hola, ez errezta festa. Bakizu zein, hasi korrika prestatzen. Klika, korrika. Ba, korrika, hoxe, pipa jango ditut eta korrika jongo naiz jimea, entrenatzea. Apatxi, jimea ez da jomearrikan korrikan parte hartzeko, nahikoa da, gogo ekitzia, eta hau bizido belarri prasten txapa jaztia. Txapa, eta nundak handine txapa, bideatu ingarko Berriz hau bizita rollo horrekin ez, neatxak kriston Moskeu harrapatu zuen. Bueno, baina lasai, Usurbildikan korrika apirilean 12 ordu biterdik aldea pasakoa. Ba,